Jaun Andreok, herri ordezkariok eta euskaltzainok egun on guztioi. Joan den urrian Arantzazura deitu gintuen euskaltzaindiak, Euskara Batuaren 50. urteurrenean. Egokiera ona izan zen, gure hizkuntzaren eredu estandarraren abiapuntua gogorarazteko eta handik ona egindako bidean garbiketa eta entresaka lana egiteko. Bilkuraren ikur eta oroigarri modura jaso genuen Euskara Batuaren eskuliburua, liburu formaz eta sarerako moldean. Laburpen egokia dela esango nuke eta modu argian ebatzita utzi duela, hala ikusi nahi duenarentzat behintzat, zertan den Euskara Batua. Zertan den, zer den eta zer ez den. Zer erabaki den, zer ebatzi den, zer gomendatu eta arautu duen euskaltzaindiak, eta zer ez modu arinean jakiteko tresna lagungarria da, eta beharrezkoa zen. Asko eztabaidatu baitugu urtetan zehar, zertzen eta zer ez denaren inguruan. Batez ere gure lanerako eredu estandar komunikatibo bat lantzen joan garenean. Eta beharrezkoa zen modu zehatzean jaso eta zehaztea zeri deritzogun Euskara Batua. Gaurko egoeratik begiratuta nik esango nuke Euskara Batua ezurdura baten antzeko hizkuntza egitura dela. Eta ezurdura horrek gorputz bihurtzeko odola, ura, giharrak, zainak eta organuak behar ditu. Eta hizkuntzaren soinua eta gero hornitzeko eta jazteko, plazara ateratzeko hornigarriak behar ditu. Osagai eta edergarriok norberak armairuko funtzean, fondo de armario esaten dugu gaztelaniaz, armario funtzean gordetakoak izan litezke, edo beste nonbaitetik eskuratutakoak. Udazken atarian beraz, Arantzazura deitu gintuen euskaltzaindiak ezurduraz hitz egitera. Eta udaberriaren atxarrean aldiz Bilbora deitu gaitu, bigarren nazioarteko dialektologia biltzar honetara, azal, osagarri eta edergarriz hitz egitera. Alegia, Euskara Batuarekin hasitako bidea, Euskararen euskalkiekin ontzera eta osatzera. Euskara Batua ez da euskaltzaindiak, ez du euskaltzaindiak egin, eta ez du euskaltzaindiak egingo. Euskararen erabiltzaileok egingo dugu, edo ez da izango. Haren proposamenak, gomendio, aholku eta arauak jasoko ditugu, bai, eta aintzat hartuko hartzen ditugun bezala. Baina geu gara, Euskara erabiltzaileok gara, gure une oroko erabaki eta utzikeriekin, gure ohitura on eta txarrekin, ikasi eta ahaztutako lezio guztien bitartez, estandar hori osatuko dugunak, eta zernaitarako tresna bihurtuko dugunak. Eta hor kokatzen dut nik euskalkien ekarpena eta garrantzia. Euskara Batuak jantzi bat edo beste hartuko du, aldiro, honako itxura hau edo besteko ura. Baina jantzi eta itxura hori erabiltzaile bakoitzak emandakoa izango da. Enborberak, beraz, hiztun edo idazle adina itxura hartuko luke erabiltzaile bakoitzaren ekarpenaren arabera. Bizkaieraren jantzi eta itxura handiagoa hartu beharko luke batzutan, eta nafarrerarena beste batzutan, edo lapurdi edo zuberokoarena. Sarritan, sarriegitan, gipuzkerarena hartu izan duen bezala. Euskara Batu eta euskalkien arteko zubi hau etengabe landua eta aztertua du euskaltzaindiak, beti bere sorreratik, baina bereziki azken 50 urte hauetan. Mendeurrena ospatzen duen honetan, on eta bidezko da bere ekimen jarraitua itortzea euskaltzaindiari. Eta gaur, herri erakundeon ordezkariok biltzar honi hasiera ematen diogun ekitaldi honek balio beza horretarako. Ekin eta jarrai euskaltzainok, ekin eta jarrai euskaltzaleok. Eskerrik asko.